Patakurenetik gatoz bide gela gara, da zazpikoloraren antzerkia aurkeztuko dizuegu. Espero dugu asko gustatzea. Herrian daude pirritx, porrotx eta marimototx. Zazpikolorako festa nahi dut ospatu urtero bezala. Iritsi dira festara eta dena prestatzen hasi dira. Neska, urduri nago, zuek ez? Ni ez asko, oso pozik nago, festa hastea nahi dut. Ni ere oso pozik nago, baina beste batetik urduri. Hasi zen festa eta opari bezala pirritx, blogoa, marimototx, zinta eta porrotx jaka. Ondo pasatu dute eta festa bukatu da. Oso triste nago, festa bukatu dela eta. Gu ere. Festa bukatu ondoren, autobusaren bila joan dira hilko. Baiet bat, zazpikolora munduari kolore eta anistasuna ematen dizkiona, porrotx. Ze kristo da anistasuna marimototx? Anistasuna bakoitza den moduan eta beste den moduan errespetatzea da. Ea ulertzen duzu behingoz. Pirritx, presakadoa pupu eta lore ondoan. Autobusa galdu bat dutela. Autobusa galdu dute eta aurreriko bat zuten gaua pasatzen. Bapatean patako etorri zen eta... Agure zarrone, gizon hona denez, limosna bat eskatzen dizuen. Paiazoak eta eramonik egin. Izketan zerenean. Batakon aserre joan da. Paiazoak eskatuta zeuden. Eta marimototx, pupu eta loreri ipuin bat kontatzen hasten da. Haurak lo hartu zuten. Patakon biderazuraren kontaika kontatuko dizuen. Lapurra, pirritx! Porrotx, marimototx eta berkuina kontatzen zain. Marimototx Patakonin historia kontatzen hasten da. Bazen behin duela asko Patakon izeneko erakurtzintzokoa. Gerragatik, dena utzi izan zuen eta bere lema honela zan. Dekonari emon eta ez dekonari emon. Nahi lantzun eta gero, lotan zeudela, zarata izugarri batek esnatu ditu paiazoa. Karrar, karrar. Karrar, karrar. Karrar, karrar. Zer izan da hori? Artzatzean, hankautxik dagoela konturatu da porrotx. Marimototx betaurrekorik gabe, eta pirritxek sudurra beltza duela. Ikusteko dugu hiruok. Kakazara, uste dut zazpikoloreko horriak lapurtu izkigutela. Bat-batean pirata herri bat azaldu da, oiuka. Lehenengo eskaliarra uste dute, baina marimototxek Patakon ezagutu du, eta gure egin du. Orduan galderak egiten hasten da. Nor dauka arrautza? Belekoik dauka. Eta zer sortu nahi dugu egitea? Dena zuria edo beltza izatea. Eta zer egingo dugu hori ez detatzeko? Bere gororako joan eta arrautza kenduz. Lasai, ondo egingo dugu. Baina lehenago irazi egin behar diezue. Azkar, goiz argituar, baina lehen. Eskalak kagabekoa, piratak kagabekoa, lehenengo gizona otea Patakon, ze ardura. Orain zazpikoloraren arrautza zaintzen duena da. Izan ere, belekoi ez ditu paiazoen gauzak lapurtu. Ere zazpikoloraren arrautza lapurtu du. Eta bihar goizean, argitu baino lehen ez badute berreskuratzen, mundua kolorerik gabe geratuko da. Eta horretarako paiazoek belekoiren gotorlekura joan eta barre egin hasi beharko dute. Besoaren azpian, giltzak kentzeko. Pupu eta lore Patakonekin utzi eta belekoire gotorlekura abiatu da pirritx, porrotx eta marimototx. Kakazara, uste dut galdu egin garela. Hobeto. Begira, eguzkia laster aterako da. Zerbait pentsatu behar dugu ziztu bizia. Ni pentsatzen honena etxera joatua dela. Karrak, karrak! Badirudi, azkenean iristen ari direla. Karrak, karrak, belekoi, badakizu zer esaten diotzuzak bereari? Ipurbel. Karrak! Kilinak egingo dizkiot. Ez da pentsatu ere, ez dituzu txiko monstro honi ikutzea. Marimototx eskaileretan gora abiatu da, belekoirik kilimak egiteko. Porrotx marimototxen atzetik doa, mediarazteko, eta biak Halako batean Patakonen ahotsaren oihartzuna entzuna dute.
Ama goze dira, nuzaro jakiteko egin ozenik. Pupu, Lore, hemenago! Presaka azaldu da Patako, Pupu eta Lore berarekin dakartzala. Zer gertatzen da? Eta Pirritx itauka hasi da. Zer gertatzen da? Nire errua da. Nunda de porrotx eta marimototx? Belekoit presa hartu ditu. Pirritxek besoetan dituela, gozo irriz hasten dira Pupu eta Lore. Pirritxek aurrak babestu nahiak isiltzeko agindu du. Patakon bitartean Belekoiri ari zaio oioz. Handik nahiari bakarrik erantzuten dizu, baina horrek ez ditu egingo zoriontsu. Pupuk puzker bat bota du orduan. Dio Pirritxek. Lorek ere puzker bat bota du. Berriz ere Pirritxek. Baina Pupuk eta Lorek ez dute gelditu, orain puzker, orain irri. Eta lako batean irriz hasten da Belekoi Anderea ere. Eta aurrek ikusita. Eta Patakoren orduan Belekoiri hartutako giltza eskuetan zazpikoloraren arrautza askatu du. Eta porrotx eta marimototxera atera dira kartelak. Euren zapatak eta betaurrekoak soinean dituzela. Porrotx, marimototx, ondo zaudete? Hemen gaude, hemen ditugu globoa, jaka, jakoretako zinta. Porrotxe besakadat ematen dio Pirritxi. Eta marimototxi ere, baita Patakoni, Pupu eta Loreri. Belekoik bien artean ezin dio irri egiterin uste. Zatozu ere, Patakonen ere zantzoka egiten du berba. zatozu ere Belekoi, irriz hobeto zaude. Guztiak hurbildu dira Patakonen gana, festa batean. Kartuan dabilo zen pirata zarra. Iritsi da urteko momentu ederrena. Kolorea mundua zazpikoletan bihurtzen dena.